referente greko-latinoak ere bai, Baitare. baita historizistak ere. Hori da, hor desagertuta dauden edo desagertzear dauden mundu batzuk ere aipatzen ditut, esne zalia, eta tartean ere latina bera, eta mundu klasikoari lotutako mitologia guztia, mundu hori desagertzen nahi, eta berriz ere gogorak hartzea, ez izango litzateke mendebaldeko kulturaren, imaginarioaren oi hartzunak, ez omenaldi aitortza bat, ez besterik gabe gogorak hartzeko. Azken deiarekin batera, itsasoratu zen hitza beste hitzekin batera. Portutik abiatu zen azken baporean. Inorketzion deus galdetu bere iraganaz erroldan sinatu zuenean. Ezagutu zituen perpaus luzeak, paper zabalak, baita okerrak ere. Eta ailegatu zenean poetaren baitara, ez zion deus galdetu haren iraganaz, lumaren tintaz paper zurian idatzi zuenean.